Kaixo guztioi, gaur ekartzen dizuet Beatlesen partitura bat. Bai, badakizue Beatlesak zirela oso talde oso ospetsua, 20. mendean, batez ere 60ko hamarkadan, bai? Eta obladi da, klasiko bat, bai? Beraien abesti oso ospetsua. Vale, bueno, hasiko gara ikasten. Partitura honetan agertzen da si bemola, bai armaduran, konpas eta klabearen artean dagoen B hori, da, si bemola, eta B bemol bat, eta da, si bemola. Si arrunta horrela, baina hau ez duzue jo behar duzue si bemola, hau, bale? Fa da horrela, eta kentzen dugu atz hau, eta agertzen zaigu si bemola. Bai, hori da si bemola. Gero, agertzen zaigu ere, partitura honetan, goiko fa, ba? Hor, pentagramaren azkenengo lerroan, agertzen da goiko fa. Nola egiten da goiko fa? Pues beheko fa bezala, baina atzeko zuloa erdia estalita. Bai? Erdia estalita. Orduan, putxe egin behar dugu apur bat oiago, beheko fa egingo bagenu baino apur bat oiago. Beheko fa, goiko fa. Entzuten zuen bezala, goiko fa da altuagoa eta haize gehiago behar du, bai? Bueno, lehenengo esaldia. La, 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 sei la, sol, fa, mi, sol, sol. Gero, si bemol, si, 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 la, sol, fa. Hori izango litzateke, lehenengo 4 konpasak izango dira lehenengo esaldia, bale? La, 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 sol, fa, mi, sol, sol. Si, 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 la, sol, fa. Vale? Joko dut astiro, vale? Zuek praktikatu, entzun, gelditu bideoa, praktikatu, jo nirekin, bai? Badakizue nola ikasi behar duzue hauetako bideo batekin, vale? A ber, joko dut. Arnaz hartzekotan, hau da, arnaz hartu behar baduzue egin erdian, sol txuriaren ondoren, vale? La, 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 sol, fa, mi, sol, sol, arnaza, si, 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 la, sol, fa. Betiko komendioa, hartu arnaza, bota haize korrontea moztu gabe, mingainarekin artikulatuz. Bai? Horrelako zerbait? Gelditu bideoa, praktikatu hainbat aldiz, ondo atera arte, bale? Si bemol, gogoratu, si bemol, ez da si arrunta, si naturala, ez si bemola, bale? Jarraitzen dugu. Bigarren esaldia, do, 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 goiko do, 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 si bemol, la, si, do, re egiten da, do bezala, bale? Baina hau kenduta, atzeko zuloa kenduta, bale? Orduan, re, do, si, la, sol, fa, bale? Atz hau jartzen da, eskuineko atz hau jartzen da, si bemola egiteko eta fa egiteko, bai? Beste notetan ez. Do, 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 si, do, re, do, si, la, sol, fa. Joko dut. Praktikatu hainbat aldiz, astiro, ondo atera arte, nota hoiek atera behar dira, buruan sartu melodia, eta praktikatu hainbat aldiz. A ber, esaldi honetan, haizea edo arrastu behar baduzue, egin, mesedez, re horren ondoren, bale? Egiten duzue, do, si, do, re, bai, re hori ligatuta dagoena, bai? Horren ondoren, arnaz hartu. Re, do, si, la, sol, fa, hori da bigarren satitxoa, bale? Eta ja, datorkigu estibiloa. Estibiloa, fa, la, do, bale? Fa, la, do, fa, goiko fa, bale?
Hiru aldiz, fa, la, do, fa, la, do, fa, la, do, eta goiko fa. Do, eta gero. Do, si, la, sol, fa. Vale? Fa, la, do, fa, la, do, fa, la, do, fa. Atzeko zulo ardia estalita. Fa, do, si, la, sol, fa. Bueno, egingo dut. Fa, la, do, fa, goiko fa, haize gehiago, do, si, la, sol, fa. Vale? Errepikatuko dut. Gelditu bideoa, praktikatu hainbat aldiz, ondo aten arte, bai, kontuz neurriarekin apur bat korapilatxoa delako, baina, bueno, zuek jo nirekin hainbat aldiz, menperatu arte. Eta gero, falta zaiguna da errepikapen hutsa. Fa, la, do, fa, la, do, fa, la, do, fa, do, si, la, sol, fa. Bai, estribilloak ditu bi esaldi berdin-berdinak. Orduan, ja ikasita daukagu estribilloaren bigarren esaldia. Orduan, zer egin behar da orain? Jo mesedez osoa hasieratik bukaeraino. Bai, ondo atera arte. Eta gero egingo dugu musikarekin. Vale? Bea, joko dut, behin hasieratik bukaeraino musikarik gabe. Vale? Bakarrik txirula. Vale? Azten naiz. Ba, bi, hiru, lau. Horrelako zerbait, vale? Orain joko genuke musikarekin. Musikarekin jotzekotan, pentsatu behar dugu, bai? Jotzerakoan, pentsatu behar dugu, 3 aldiz errepikatzen dela beste osoa. Lehenengoan, itxaroten dugu apur batean sarrera instrumental bat dagoelako. Gero, jotzen dugu hasieratik bukaeraino, berriro errepikatzen da. Gero badaude 8 konpas, 8 konpas itxaron behar duzue, bai? Bitartean. Eta gero berriro jotzen da abestia hasieratik bukaeraino, bai? Joko dut musikarekin, abesti osoa, 3 errepikapenak eta guzti, bale? Bagoaz.
Eta hau izan da dena, bai? Bueno, saiatu ikasten, martxan jarri nire gomendioak, eta hurrengo bideora arte. Venga, ondo izan. Agur!